Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur ioi elektroi metodoa ikusiko dugu eremu basikoan. Lehenengo pasoak ja ni egin ditut, ze beste bideoan azaldu ditugu nola egin behar ditugun, eta orain erdi erreakzioak ajustatuko ditugu. Orduan, kasu honetan, lehenengo eta behin, oxigeno eta hidrogeno ez diren molekulak, atomoak doituko ditugu, kasu honetan azufre atomo bat alde honetan eta azufre atomo bat alde honetan dago, orduan hori doituta dago, eta orain oxigenoa doituko dugu. Kasu honetan ur molekulak gehituko ditugu oxigeno gehien duen aldeari. Zenbat ur molekula? Hainbat eta bien arteko diferentzia. Hau da, alde bien arteko oxigeno diferentzia bat bada, hemen molekula ur bat gehituko dugu. Orduan, hemen ur molekula bat gehitzen dugu. Eta orain, hidrogenoak eta oxigenoak hemen doitzeko gehituko duguna da hidroxido ioia. Eta hau, zenbat hidroxido ioi behar dugun jakiteko, zenbatzen dugu, zenbat oxigeno eta zenbat hidrogeno dauzkagun hemen. Hemen bi hidrogeno dauzkagu, hemen 0, orduan bi hidrogenoko diferentzia dago, eta bi oxigenoko diferentzia. Ze hemen 5 oxigeno daude eta hemen bakarrik 3. Orduan, bakoitza behar dugu bi oxigeno eta bi hidrogeno. Orduan, bi hidroxido ioi gehituko ditugu. Eta orain, kargak. Doitu behar ditugu. Kasu honetan, hau -2 dauka, hau -1, baina bi daudenez -2 bezala geratzen da, orduan hemen alde honetan -4ko karga daukagu, eta alde honetan bakarrik -2, ze urak ez dauka kargarik. Orduan hemen beste bi elektroi gehitu behar ditugu kargak berdinak izateko. Eta bestaldean, berdin egiten dugu. Orduan, lehenengo eta behin manganesoa berdin kopuru berdinan dago bi aldetan, orain oxigenoa gehitzen dugu. Zeren aldetan, oxigeno gehien duen aldean. Hemen. Orduan, hemen ur molekulak gehituko ditugu. Zenbat? Hemen bien aldeko oxigeno diferentzia bikoa da. Orduan, hemen bi ur molekula gehituko ditugu. Eta aldo honetan hidroxido ioia. Zenbat hidroxido ioi? Hemen 4 hidrogeno behar ditugu, eta oxigeno diferentzia dago, orain hemen daukagu 6 oxigeno, eta hemen bakarrik bat. Orduan ere, 4. Orduan, 4 hidroxido molekula. Eta orain, kargak doitzeko, hemen -1 daukagu, eta hemen -4. Orduan, alde honetan, 3 elektroi behar ditugu. Orduan, orain, bi erreakzio hauek gehitzeko, elektroi kopurua berdina izan behar da, kasu bietan. Orduan, erreakzio hau bider 3 egingo dugu, eta erreakzio hau bider 2. Hau, eremu azidoan bezala. Orduan, gelduko da. 3 sulfito ioi, gehi 6 hidroxido ioi, emateko 3 sulfato ioi, gehi 3 ur molekula, gehi 6 elektroi. Eta beste erreakzioa, 2 manganato ioi, gehi 4 ur molekula, gehi 6 elektroi, emateko 2 dióxido manganeso molekula, gehi 8 hidroxido molekula. Eta orain, bi erreakzioak gehitu ditugu. Elektroiak 6 elektroiekin jaten dira, eta berdina gertatzen da hidroxidarekin eta urarekin, baina hori gero egingo dugu. Lehenengo eta behin, ura eta hidroxida ez diren molekulak pineko ditugu. Hau da, 3 sulfito, gehi 2 manganato, gehi, eta orain, ura eta hidroxidoa. Kasu honetan, hemen daukagu 6 hidroxido eta alde honetan 2 hidroxido. Orduan, hauek gehitzerakoan, hemen 2 hidroxido geratzen dira eta alde honetan ez daude hidroxidorik. Eta, uraren aldean, hemen 4 ur molekula dauzkagu eta hemen 3. Orduan, batzen ditugunean, molekula ur bat geratzen da eskerrean eta eskuman ez. Orduan hemen, molekula ur bat gehitzen dugu. Eta orain bestaldean, 3 sulfato ioi, gehi 2 manganeso dioxido, gehi ura esan du hemen ez dela geratzen, ze hemen 4 eta hemen 3 daude, eta hidroxido, 2 hidroxido ioi geratzen dira. Eta orain, hau,
erreakzio ionikoa denez, erreakzio molekularrera pasatu behar dugu. Orduan, sulfatoa, hemen ikusten dugun bezala, sodioarekin doa. Orduan, 3 sodio sulfato. Gehi, manganatoa, kasu honetan, potasioarekin doa. Así que, 2 potasio manganato. Gehi, molekula bat. Emateko, sulfatoa ere sodioarekin doa. Orduan, 3 sodio sulfato. Gehi, 2 manganiso dioksido. Eta hidroksido honek, konturatzen bazarete, hemen ez dago zer ere ez. Baina, alde honetan konturatzen bazarete, potasio bat dago, eta alde honetak ez dago potasiorik. Orduan, hidroksido hau, faltatzen diren potasioarekin joango da. Hau da, 2 potasio hidroksido molekula izango ditugu. Eta orduan ja, deituta geratuko da, zer konturatzen bazarete, hemen 6 sodio dauzkagu, hemen 6. 3 azufre, 3 azufre. 2 potasio, 2 potasio. Eta orain, oxigenoa eta hidrogenoak hemen ja deitu ditugu, orduan, horrela, ondo gongo legoke. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.